No, gaurkoan, irategi berri honen irekiera da etorri gara, irategi honen irekiera positiboa dela, baina ezin ditugu ahaztu, hartzimetan duela lau hilabete egondako gertakariak, ez? Gogoratu behar dugu, auzoari eskaintza kultural zein sozial, haundiena ematen zion ekipamendua eraitzia izan zela instituzio ezberdinen arrazoi gabekeriaren ondorioz. Eta udala barne egon zen, ez? Zentzu horretan iruditzen zaigu kutxak ematen zuen ekarpen soziala, kulturala eta parte hartze eredua ordezka ezina dela. Iruditzen zaigu auzoko jendeak, eta gaur hemen ikusi dezakegu, hori ez duela ahazten, baina ordezkari politikoek ezin dezakegu ahaztu ez da ere. Zentzu horretan mezu argia bidali nahi diogu Bilboko alkateari. Ez dezala, udaltegi honen bidez, kukutzak ematen zuen eskaintza ez ordezkatu eta ez tapatu.